jardunaldi hauek dira erizaintza laguntzailentzako, orduan apuntatu direnak uste dut orokorrean erizain laguntzaileak izango direla. Aurtengo jardunaldien gaia da zainketa aringarriak, orduan arratsaldeko tailerrean landuko duguna da pixkat ezin danean ezer egin, tratamendu bezala zaindu egin daitekeela, ez? Eta jaiotzen direnak hain ondo zaintzen ditugun, hiltzen ari direnak ere zaindu egin behar direla, mundu honetatik alde hobeto joateko, ez? Ikusten du igual, beren familikoa, bere zailtzailea, igual dagoela pixka bat beste laguntza batekin, ez? Ez dagoela bera gaixua eta kuidadoria, baizik beste jende bat dagoela horren guruan, pixka bat ematen soporte emozionala eta soporte modu askotan, ez? Hori gaixu ere konturatu egiten da. Orduan, askotan beraren lasaitu egiten da pixka bat. Iba a controlar mi propio yo. Y por eso empecé a trabajar en paliativos y con más cercanía y un poco, no sé, sacando igual. Gizartean igual bizigira danok korrika, ez? Eta askotan itxien etortzen da nien holako ez behar bat, inber izaten da pixka bat kolokatu, ez? Eta orduan askotan itxien dugu evoluzionatu maila askotan, ez? Eta igual evoluzionatu behar dugu ere pixka bat familia mailan eta behartasun horretan ere bai. Ni pentsatzen dut, momentu guna dela, gauza horiek aurre emateko, beste gauza batzuk ematen dian bezala, ¿Quieres pasarte tú la cara? Es que para esas personas que normalmente no se les deja hacer, ese detalle se les enciende la